Baina noiz oaz, olentzero gunean? Claro, bai. Gure etxetan
ostean familiakin bazkaltzen dugu, ez da? Lehentzeko egunean. Eta jartzen duzu pinue? Pinue? Etxe. Etxin bai. Oparekin? Oparekin? Berratuko. Eta ikantzatzen zekarria? Ez. Euro? Beñate bai. Beñate ez. Zer nire? Mikel. Ale. Bueno, hau izan da guztia, ez da? Oso ondo, oso ondo. Berak ere ikusten lan egiteko PowerPointen eta ikasi du gauza batzuk. Aprobetxatu dugu horrela, berak ikasteko berarekin PowerPointen egiten gauza. Guain, a ver, desmontatu volumena, bueno, Ondo baina ikusi, egelako ikusi tauneko otzero.